Ongietorrian Bilbozarra Forunera. Gaur bigarren jardunaldia, gaur bigarrena. Ortopeteren edizio berriaren urtezketa. Bera, Ortopeteren edizio berria nahiko motibo bada saio bat antolatzeko Bilbozarra Forunean. Baina, gure kasuan hori baino gehiago da, zer aprobetxatuko dut esateko datorren ekainean Arriagan irakurriko dugun klasikoa hori izango da. Hau da, bakizue Bilbozarrak nola antolatzen duen klasikoen irakurketa Arriagan, datorren ekaineko liburua Ortopete izango da. Aspalditik gure jarraitzaile zareten hor, badakizu, aspalditik gendula liburu hori hor zerrendan izoztuta, kanpotik pizgarriren bat edo agertzen zen, eta edizio berria pizgarri hon bat izan da, eta egin dugu Ortopeterik. Hemen gurekin gaur egilea bera, Angel Ertxundi eta Jorge Jimenez. Jorge Jimenez, egilea, ez daukat aurkeztu beharriz, hemen askotan egon da. Eta Jorge liburuaren editoria izan zen bere garaian, eta orain ere bera izan da editorea, eta horrez gain nik uste izango dela liburua eta oroar Angelen prosa ondoen ezagutzen dutenetako bat. Berak itzuli du gaztelaniara eta berak itzultzen ditu normalean Angelen liburuak gaztelaniara. Pentsatu dugu egitea solasaldi moduan, elkarrizketa moduan bien artean, arinagoa edo xamurragoa egiteko. Beraz, ni banoa eta eurak geldituko dira. Eskerrik asko, Pedro, eta eskerrik asko zuei. Benetan gozamena da, honea tortzea lagun arte hauetako batean liburu hau bezalako liburu bat aurkeztea beti da guretzako plazara. Saiatuko naiz, noski, gaur gehien behar duena baten zabaltzarik gabe Angel bera da, egilea bera da. Saiatuko naiz, berak esateko ditun hainbat eta hainbat kontutatik alik eta gehiena ateratzen. Esperantza dut gero zuek nahi dezuen momentuan, baina berezik bukaeran nahi izan ezkero lagunduko jazuela langintza horretan, zuen galderekin eta ia lagun artean ateratzen digun irakasteko dituen horietatik ugai. Daron mesederako izango da. Pedro berak aipatu du hemen, klasiko hitz totem hori agertzen zaigu aldiro Ortopetez hitz egiten dugunean. Eta, artean gazteago, orain ja ezain gazte, baina gazteago nintzen edo ginen hartako atrebentzia ordaintzen ari gera oraindik ere hitz hori dela. Bere garaian, orain dela 25 urte, Ortopeteren lehen argitalpena atera genuenean, plazaratu genuenean, argitaletxean esaldi promozional bat edo bilatu behar eta horixe aukeratu genuen. Biharko klasiko bat jarri genion xingola liburuari lehen argitalpena hartan. Ezazuela pentsa broma gutxi aguantatu behar izan genuen. Desente izan ziren bromak gure atrebentzia hori zala eta kontuan izan da gainera liburu hau argitaratzerako, Ortopete argitaratzerako gure argitaletxeak, Alberdaniak urtebete terdi baizik ez zuela. Jaio berri batek klasiko bat
plazaratzen zuen, bazuen txiste pixka bat kontuak eta ala gogorarazi ziguten. Baina gero denborak nire ustez garbi utzi du ez ginela hain oker aritu. Ez genbiltzala bat ere oker hori esan genuenean. Izan ere, Otiopetiek garbi betetzen du klasiko izatearen ezaugarri nagusia, ez da? Denbora etzaio ez minbizi, ez erdoi gertatu Otiopetieri. Gaur irakurtzen da, orduan irakurtzen zen interes eta freskotasun berberarekin. Gaiak ez du bat ere gaurkotasunik galdu ez da galduko ere. Hizkerak orduan euskara literarioari Otiopetiek egin zion ekarriak badu ez bakarrik bizitasunik gaur baizik eta gerorako proiekzioa ere. Beraz, ez dut uste artean lotxagabe samar aritu baldin baginen ere, editore gazte ginen hartan gazteok, izen hori jartzean nainoak ere ibili ginenik. Gure orduko eztabaidetan, duela 25 urte izaten genituen eztabaida horietan, hitz gako bat agertzen zitzaigun, bolo-bolo, eta ez beti modu esan dezagun xamurean edo goxuan, homologazioa. Literatur homologazioa. Euskal literaturak homologazioa behar omen zuen. Hori zan gure eztabaidetan, gure arteko solasaldietan, behin eta berriz ateratzen zena. Gertatu zitzaigun ordea 1988an gure literatur sistemak lehendabiziko estanda handia jaso zuela. Lehendabiziko bomba izan zuen, hoba batzuk. 1988an. 7 urte beranduago, 1985an, 11 pauso argitaratu zuen, plazaratu zuen, Ramon Seiza Vitoriak. Tartean, Otiopetia etorri zen mundura, 1984an. 7 urteko aldi batean, ezagutu zuen euskal literaturak nire ustez bat ere arazorik gabe eta hankasartzeko bat ere bildurrik gabe urrezko arotzat definitu dezakeguna. Bai proposamen literarioaren ikuspegitik, bai hizkera literarioaren gatik, bai eta gaiaren aldetik ere, 3 liburu horiek, 3 novela horiek, euskal novela gintzaren aro berria markatu zuten, eta hortik ona gatoz nire ustez ez txarrera baizik eta hobera. Bada beraz, nire ustez nahiko motiboa, bazan beraz nahiko motiboa 25. urte horren hau ospatzeko, eta liburu baten urte horrena ospatzeko modurik honena da, liburu hori berrez eta ere zirkulazioan jarri, eta zirkulazioan jartzeko egin duguna izan da edizio edo argitalpen eguneratu bat. Eguneratua. Ez zuzendua bizita, eguneratua. Bere garaian liburuaren testuaren edizioaren ardura Ignacio Mujika Iraolak hartu zuen, izan zuen ere gain. Eta oraingo honetan ere naiz eta zoritxarrez niretzat. Ez dudan lankide. Hala ere, Alberlaniak berari kargatu nahi izan dio edizio eguneratu honen ardura. Testua eguneratzeren ardura. Berak onartu du eta lankidetza finean beti bezala aritu dira Bera eta Angel. Zertan, ez sekulako aldaketak, ez sakoneko aldaketak egiten, baina bai, 25 urte hauetan,
hortako oso toki egokian gaude. Euskaltzaindiak eman dituen eta berritu dituen arauak eta jarraibideak nolabait ere sartzeko ahalegina izan da eguneratze hori. Beste hainbatetan hemenka ikutu batzuk egin ditu Angelek berak Inaxiorekin batera hainbat ikutu sintaktiko esan dezagun, beti ere gauzak argitzea aldera, esan nahiak eta argitzea aldera, baina horretara mugatu da eguneratzea. Ez dago ez egituran, ez personaien diseinuan, ez peripezian, ez gainerako alorretan aldaketan. Paradogikoa bailitzak deke, gure ustez, euskara literarioaren bilakabidean nolabaiteko mugarritzat daukagun horretan aldaketak egiten hastea. Bizkeraren aldetik irritzake baten elogiko izan, eta ez da izan. Diranen, sarreratxo honekin bukatzeko eta Angeli ja txanda ematen hasteko, bestela horrelan pixate irako du berak ere. Gauzatxo bat irakurriko dizuet, edizio berri honetan, aipatu ditudan eguneratze hori ez aparte, bi hitzaurre gehitu ditugu. Batetik Inaxio Mujika Iraolak berak idatzitakoa, atari gisa, oso jakingarria, oso interesgarria, bereziki gogoan hartzen duelako, garai hartan zertan zan euskal literatura hizkera, zertan zan euskal literatura bera, nondik zeto zen bai Angelen beraren influentziak, bera jasotakoak eta garaiak zen olako ezaugarriak zituen. Eta beste hitzaurre bat ere jarri diogu, bigarren hitzaurre bat, Beñat Sarasolarena, Beñat Sarasola, dakizuenez literatura kritikaria da, eta okerez banago, liburua lehendabiziko aldiz argitaratu zanean 10 bat urte zituen. Beraz, horrek zer ematen dio, gaurko gazte baten ikuspegitik Otiopetek zer. Gaurko irakurle gazteago baten ikuspegitik zer daukan Otiopetek eskaintzeko. Beraz, bi hitzaurre horiek ere baditu. Horietako batetik aterako dizuet nire sarreratxo amaitzeko aipamen bat, kokatzen laguntzeko Otiopeteren lehendabiziko edizioaren sorrera. Gure horretan, Inaxiok berak honako hau dio. Miragarria da, hutsetik Angelek nola sortu zuen Otiopeteko mundua. Bai giroz, bai hizkeraz, inolako erreferentziarik eta tradiziorik gabe. Itzulpenaren ispilurik gabe. Mundu bere eskuko bat sortu zuen erabat sinesgarria. Geratu daitezen hitz honekin sinesgarria, zeren gero seguru asko solasaldian agertuko zaigu. Eta erantzi beharko genuke artean gainera, orotariko euskal hiztegia letrara baizik itzan iritsia. Letrara. Pentsazazuen, zer geratzen zen, oraindik ordenatzeko, aztertzeko, euskeraren aldetik. Giro horretan sortu zen Otiopete. Eta Otiopete orain pasatuz pixka bat Angelen beraren bilakabide literarioaren aldera. Nik aipatuko nituzke hemen 3 liburu. 16. aidanez, Angelen lehen liburu arrakastatsua esan dezagun, oraindik ere bizirik dirauena, eta luzaroan iraungo duena. Ondoren, jende gutxiagok gogoan izango duen novela bat, Kapitain Frakasa. Pasatu zana, zoritxarrez, merezi baino, oihartzun desentez gutxiagoz, gure panorama literariotik eta gure merkatutik. Eta gero Otiopete eta Otiopetetik berriagora, hormara, duela gutxi, argitaratu duen azkeneko eleberria. Hor, bidai bat, 16. aidanez proposatzen da literatura itxi hartatik, literatura
itxi kontrolatu hartatik, gero eta literatura irekiago baterantz, ezta? Aierua makulu, ziurtasun falta ikaragarria beti, geroz eta personaia zalantzatiagoak. Hor badago zerbait gogoeta egiteko ez du. Bueno, bai, badago zer esan horretan. Nik Otxotekiri idazten hasi baino desintez lehenagotik, 10 bat urte lehenago, saio labur bat Nathalie Serrault izenekoa Nouveau roman mugimenduko buruetako bat edo persona idazle esanguratsuenetako bat. Idatzen zuen hain ere, da dizuzon edo lerrezeloaren garaia, aieruen garaia. Nik azelarian irakurren da era de los sospechos. Eta han planteatzen du berak niri oso pertinente iruditu zitzaidana eta gero hartaz asko buelta asko eman dizkiote kontuen. Guk ezin dugu. Ja, hortaz mintzo da Joan mendearen erdialdera, liburu 1990 inguruko da. Guk ezin dugu 19. mendean bezala hitz egin. Besteak beste, 19. mendeko gizarte hura segurua finkatuagoa gaurkoa baino, guk ziurtasunik gabeko hainbat eta hainbat esparru dituen eta gero eta ziurtasun gehiago galtzen ari giren aro berri batean gaude, eta idazleok ezin inundikan ere modu berean idatzi Stendhalek, demagun idazte zuen ezara. Kontuan hartu, Stendhalen garaian bere mundua zenbat aldatu zen jaio zenetik hil zen bitartean. Hartzen badin adugu historiaren garai hori, aro hori, zen. Eta izan ziren mugimendu politiko-sozial handiak, eta ala eta guzez ere aldaketa oso gutxi dago batetik bestera. Eta aldaketa gutxi dago baita ere Stendhalen beraren idazkeraren baita. Hasierako eta kasetako Stendhal eta erduarako Stendhal oso nabarmenak dira, Stendhalenak dira testu batzuk zein besteak, bai erabiltzen duen frantsesaren gatik, ez dago evoluzioa hundirik batetik bestera, eta baita ere planteatzen dituen historiak eta planteatzen dituen kontuen begiratzeko kontuei begiratzeko moduaren gatik. Ez da aldatu mundua berak idazkuntza erabat aldatzeko modua. Nator neure esperientzera, eta nik esaten dut, ematen dut gutatet bat dela, baina nik esaten dut nire haurtzaroan erdiaro bat ezagutu duela. Nolabait, nire haurtzaroak bazituela ezaugarri handiak erdiaroarekin bat egiten dutenak. Batetik, munduaren ikuskera herri txiki batean, Euskal Herri txiki batean, mundiko ikuskera oso itxi, guztiz pitzaturarik gabea, eta non zalantzak ez zuen tokirik. Alderantziz, zalantza egite hutsa zigortua zegoen azterketarekin edo zigor handiagoekin. Mundu guztiz egin bat, eta nolabait mundu gainera ondo egin bat. Hori, ideologiari edo pentsamentuari dagokionez, baina eguneroko bizimodu hori dagokionez ere, modernitatearen eta teknologien berrien eta aztarmerik etzegoen eta nolabait argi artifiziala genuen mundu modernoarekin zer ikusia zuen ezaugarri nagusia. Eta pixkanaka inkorporatzen joan ziren irratia. Nik lehendabiziko irratia etxean ezagutu nuen 8 urte nituela.
Eta begiratzen diot gure etxeko sukaldeari Orion, eta zu ekonomikoa, zu asko ezagutu duzun bezala, ezagutu duen noskin nik ere. Eta han sukalde hartan, ez zegoen erropa garbigailurik, ez zegoen lavabakirazik, ez zegoen zua bera goizean goiz piztu behartzen, eta negu zein uda mantendu egin behartzen zuura bazkaria prestatuko baldin bazen. Eta hori dana emakumeak ere ematen zuena. Sukaldea, emakumea, familia, egitura, zer nola aldatu diran ordutik jarran jartea. Eta orduan, hortik nik esaten dudan hori, erdiaroa, nola esateko, ezagutu dudala. Eta galdetzen dio nik 16. aidanez idatzi nuenean, edo aurreko obrak idatzi nituenean, praktikatzen nuen, idazkuntza mota bat, ez dut esango 19. mendekoa, ez baitzen, hala. Baina bai, egokitzen etzena, ez dut 16. aidanez dagoenik, orduan idazten ziren, beste hizkuntzatan idazten ziren, hainbat horretatik hain urruti ere, baina bai idazteko modua ez zautorrela bat, orduko munduak eta ez zautorrela bat, garaiko literatura askorenak ez zautorren bezala bat, munduak nolabait bere barne mugimenduan literaturari artea den neurrian, literaturari eskatu behar lioken rigorearekin. Munduaz hitz egin behar baldin baduzu, ez duzu munduaz, ezin duzu munduaz idatzi behar, mundu hori orain dela 60 urtekoa bezalakoa balitz bezala. Berriro diot, ni horretaz konstiente nintzen, baina ez neukan inolako modurik, edo ez nuen ikusten inolako zerrik horri aldaketa emateko. Eta momentu jakin batean, eta publikoki orduan ere esan nuen, momentu jakin batean, Bernardo Obabakoak idazten duenean eta argitaratzen duenean, esaten dut, hau, bukatu den niretzat. Alegia, mundu rurala, ikusteko moduak eta bar, nik irudikatzen ari nintzen mundura, ezin nuen tratatu modu berean. Besteak beste, mundu hori, Bernardo Atxagaren liburuan ondo agertzen den bezala, zan bezala pasan garai hartan, baina erabat aldatzen ari zen. Edo, erabat aldatuta zegoen. Eta orduan zergatik, eta aldaketa hortan zer elementu, ze gora berak daude. Eta orduan, planteatzen zait krisia. Krisi horren emaitza da, nik asko maite dudan, eta porrot totala izan zen liburu bat, Karla. Eta esaten dut, porrot totala zen liburu bat zela, ez gaiaren gatik, nik gaiarekin oso konformenago, beste emaitzak nolakoak izan edo ez. Euskararen beraren aldetik, muturrera jo eraman nuen, altu beren sistema. Eta laizte konturatu nintzen, liburu argitaratu bezan daizte, nolabait, erak egiten zuela hizkerarrek. Ezin nuela modu hartan idatzi. Eta gero, ondoren etorreza Kapitan Frakasa, eta beste modu batera planteatuz gauzak. Eta, ara non, hizkerarekin planteatzen ari nintzen, zalantza guzti horiekin, baita ere planteatzen ari nintzen, kontatu behar nuen ari buruzko zerak. Hitza, importanteena, zalantza zen. Hitza, nolabait, kokaleku bat bilatzearena munduan. Eta nire mundua zen idazkuntza, nire mundua zen literatura. Eta orduan, nik esan moduko ordutik, zalantza hori bihurtu zaidala ez egoera psikologiko bat bakarrik, baizik eta bihurtu zaidala nolabait
kontatu nahi dudana kontatzeko tresna moduan. Zalantzatik hizkera, zalantzatik kontatu nahi dudan historia ere. Nolabait, mundu gero eta segurtasun faltagago baten, halako, nire maila apaletik, halako erradiografia bat egiten saiatzeko. Orduan, ez da harritzeko, hau kontatu ondoren, nire bilbidean, etapa desberdinak, eta egiteko gauzak egiteko modu bat desberdin batzuk agertzea. Gustatzen zait batzuetan modu klasikoetara joatea, baina aldi berean gustatzen zait esperimentatzea eta nolabait irakurleari beti, aldudan neurrian, beti zerbait berria eskintzea. Ez naiz formula bakar batekin gustora sentitzen. Eta esaten nuen, 16. Aidanez liburuko mundua oso ondo ezagutzen dut, hor jaioa naiz, eta hor txedokat. Eta bertan darabitan hizkera ere ezagutzen dut. Baina ez zait interesatzen ezagutzen dudana kontatzea. Hori hor denok ikusten dugu. Interesatzen zaitana da ikusten ez dugun horretan, baina hor dagoen horretan alegintzea. Ez, arazoa izaten da halakoetan, botatzen dituzun ari guztiak gordetzea gero zehatzko bat dena den, nik uste dut lagun artean egon da, edozen momentutan inor zerbait esan edat launik legokia ditzakela bertan amaierara arte itxoin gabe bertan botatzen, beraz, nik uste da aberastuko genukela kontua. Dena den, aipatu dituzun guztioetan bat, ari bati geltzeagatik, behin eta berriz aroa edo garaia edo, eta oso gogoan dut garai hartan bai novela prestatzen ari zalarik eta bai ondoren ere, nola pilpila zebilen gure artean eztabaida bat, denbora historikoa, denbora literarioaren arteko dialektika hori, gatazka hori esan dezagun, azken batean gatazka da, edo gatazka gertatzen da idazlearen bulegoan, edo ofizioan, ezta? Erdi aro baten oihartzunak erabiltzen dituzu, baina liburuan, alde batera uzten badin badugu solapa, hori beste kontu da baita. Liburuan ez da, inoiz ere aipatzen erdi aroarekin bakarrik lotzerik dagoen ezer. Oihartzunak bai hizkeraren aldetik ere, bai, oihartzun batzuk ageri dira, baina hor nik uste dut eta hortaz da hori da jarri nahi nizuken gaia orain. Noraino dan maniobra literario baten erabiltza, alegia ematen du liburu irakurrita gutxien ajola dana dela noiz gertatzen diren gauzak. Gogoan dut, liburu idazten ari nintzela, burutik amatzen da, zerbait, nolabait irakurle izaten dira, irakurle horietako bat, dana xambu-xambutan dana aztertu arte etxitzen ez duena, eta hau nun kokatzen duena. Nire buruan ibili ziren, paisaiei badago gio, nire buruan ibili ziren, fundamentalki, bi paisaia, Nafarroak eta Toskanakoak. Arkitekturak eta ere, gehiago naramate Italiara, hemengo arkitekturetara baino, kenduta Baionako katedrala, liburuko zera, katedrala. Baina gehiago, funts gehiago du, zehaztasun historiko bakar eta oso laburra dagoela liburu osoan. Eta bera,
ez da erdiarokoa, baizik errenazimendu hasierakoa. Da, Erroldanek egiten dituen pintura, asmatzen duen pintura klase bat paretean iraundezan, asmatzen duen, edo erabiltzen duen, bere inguruan asmatu delako eta erabiltzen duen pintura klase tortuan. Nolabait finkatzeko, irakurle kuskusire horren mesede eginez, finkatzeko hori. Eta hor non pintore oso ezagun batek, zarauntzen zeratzen zuenak, beranatzen zuenak, giltzan, esaten didan, oker zaude, pintura klase hori zuk esaten dezuna hori, zerak ez da errenazimentu garaikoa, edo ez da kokatzen dezun garen, eta ez dezu ondo zehazten pintura klase hori, eta hor badaukazu bat, irakurre kuskusiro bat. Badaukazu hankasartze bat aipamen horretan. Amorrazio eman zidan, ez beti olako bat gertatzen da enean idazle hori eta ematen digun amorrazio hori eman zidan. Eta handikan, urrungo oporretan agertu zen pintorea, gero ezagun dizuen nortzen. Pintorea agertu zen urrungo oporraldian Madrilen bizitzen, eta nahiz eta Bilbotarra zen. Madrilen bizitzen, eta etorri zen oporretan, eta zen, lertxuti. Sentitzen zula, erderaz, sentitzen zula, baina hanka sartu zela, beha zegoela horker. Etxera joan eta bere liburutan begiratzen hasi zela, eta nik esaten nuen bezala zela zera. Eta bueno, bai, nire aurreko amorrazioa baretu zen. Pintorea zen, aparte hainbat lan egitez aparte, pintorea zen Juan Carlos Herrera lehendabizikoaren pintorea edo erretetxeko pintorea Makarron Bilbotarra. Baina ez horretzen berizenarekin Fernando, uste Fernando ala, baina Makarron pintorea. Garai jakin batean finkatu, garai lauzo batean finkatu. Efekto literarioak, efekto kontatu nahi dezun lehen efektuak oso desberdinak dira. Orduan da gehiago zehazten duzun, orduan eta kontatzen dezuna ere zehatzagoa da, baina baita ere, aukera gutxiago ematen dizkitzu, zehaztasun horrek, irakurleari eta baita idazleari ere, aukera gutxiago ematen dizkio, berak ere irudikatzeko esaten ari zaion hori. Eta hori importantea da. Nolabait, orduan eta giro lausoago eskintzen duzun, hori kontrolatu egin behar duzun noski ondo. Baina orduan da giro lausoagoa sortzen dituzun jasoerak, sortzen dituzun erreakzioak eta izberdina dira guztiz kontaera puntilista batekin baino. Eta ez du horrek esan nahi bat bestea baino hobeagoa denik. Baizik, esan nahi duena oso desberdina direla eta ondorioak ere oso desberdina direla. Hori alde batetik eta kontakizunari da okionez, eta hizkerari buruz hitz egingo banu, baita ere, bertan hartzen den hizkera klaseak erantzten dio lausotasun hori, nondik norako hizkera klase badan, nola osatu da dagoen hizkera klase horrek, eta horrek ematen dion baita ere plus hori kontatzen ari zenan. Niretzat, eta saiatu naiz beti ala jokatzen, hizkera beti berak ez du balio gauza desberdinak kontatzeko. Gauza desberdin bat kontatu nahi baldin bat hizkera ere planteatu beharko dut desberdin planteatzea. Pertsonaien hizkerak ere ezin duten bezala izan denak nolabait korte egitura jite berekoak izan ezin duten bezala. Eta hor dago, kezka hortatikan sortzen da, Otxobeten konkretuan, kontatu nahi nuen histori hori kontatzeko, behar nuen hizkera
nolabait jendeak izaten duen izkela berri horren sorkuntza. Erronka zen, sinesgarritasuna. Nik jokatzen dut, aro lauso batean historia bat, eta Z-trepeta linguistiko klaserekin jokatuko dut. Hori eraiki ahal izateko. Eta hor, hitz giltzarri badago, sinesgarritasuna. Nik lortu berdet, niretzat zerbait sinesgarria gertatuko dena, irakurlearen zateren sinesgarria gertatu da. Eta neukan erronka izugarria zen. Zerak esan duen bezala, Jorgek esan duen bezala, orotarikoak letraraino bakarrik zegoen. Eta nolabait, Ulipo literatur taldeak egiten zituen performance linguistiko horietako bat egin ezaken, letraraino bakarrik iristen zen hiztegiatako hitzak bakarrikan baliatu, eta etikan aurrera zetozen hitzak baten bakarrik ez baliatu. Posibilitate bat badago hor, orduan okurritu ez zitzaidana, baina egun horretan okurritu zaidana justu hori ez dara. Neuskan bitresna nagusi, askuerena, atzean zegoen materia nagusia askuerena zen, Diccionario de Autoridades izeneko erretanaren hiztegia. Eta bezaletik mokoroaren modismoen eta hiztegia. Eta horiek, batetik bestera erabiliz baliatuz eta bat, ni hiztegizalea amorratua naiz, eta ikusten ditut herrietako eta bat azkeneko hiztegia goiti bera begiratu dudana eta punte pila bat hartu ditudana da Sarako hiztegiari buruz, eta egile hemen dago. Amorratu naiz, zer hor, nik hiztegia ez dut gauza lexikal, gramatikal bat bezala ikusten, baizik eta nik hiztegiak ikusten ditut eta sentitzen ditut, gorputzarekin sentitzen ditut, eta usaitu egiten ditut, nolabait ikuspegi idazle baten ikuspegitik, eta horregatik indezez zaizkiten hiztegiak. Noski zehatze izateko, noski hiztegien bidez kontatu nahi duela kontatzeko, baina niretzat material artistikoa dira hitzak, eta horregatik halako dute kolorea, dute usaina, eta sugeritu egiten dute, eta orduan horregatik nire pasioa hiztegi batik. Behar bada, urrutiratu naiz, galdetzen zeridanek, baina... Kontua da, klabe bat, edo pare bat eman dituzula bintzat, oso bertutik ilotzen direnak beste atal garrantzitsu batekin zure literatura, eta bereziki hori opeten, eta da, personaiak sortzeko teknika. Lausotasuna eskatu duzu, eta aldi berean sinesgarritasuna. Beraz, zehaztasuna zubi beharko luke, ezta? Arrotza bat istolera errondal zaldun beltza abaiakoe gizonezkoen aldetik. Noski, peke, baroneta, jotio peke. Eta gero Jonane Grazibel Añez. Lausotasuna horretara ere iristen da, horien gana ere iristen da. Irakurleak ezin du gainetik kendu impresio bat. Ispilu joku izugarri baten aurrean egotea. Ematen du zuretzako ia obsesiboa dela, gutako bakoitzaren baitako bitasun hori, gutxienez bitasuna, zeren Peteren kasuan, ez daiteke bi baino gehiago ere badirela. Bai. Gogoratzen naiz, da etzan nik erabakitako kontu bat, baizik kasualidadez etorri zitzaidan gora gara bat. Unika arratxartean ere lehen daizeko liburuan, ikun liburuan, zeraman azalean, ez dakit ondo esaten dudan, pintorearen kuadro bat. Ni liburatuta utzi ninduena.
Hogeita bat urte nituen, ez nuen kuadro ezagutzen, ez nuen pintoreare ezagutzen, eta pentsatzen nuen diseinatzailearen lana zala, Alberto Corazon, oso ezaguna dan, diseinadoreak egindako azalbazan. Eta han agertzen da, joku bat, rombo batean, goian ikusten dira hegaztiak, eta hegazti horiek pizkanaka, bera erbigaldera iristerakoan, horazten dira difuminatzen eta bihurtzen, eta halako metamorfosis bat ezagutzen, eta orduan goian hegaztiak ikusi dugunak, beran arraina dira. Kuadro bera, eta kuadro hortan, nola hegaztiak arrain bihurtzen dira, nola goiko elementuak behekoak bihurtzen dira eta bat. Amsterdanera joan nintzen 22-23 urteekin eta hango museuan, non ikusten dudan kuadro hori. Eta orduan enteratu nintzen, etzala Alberto Corazonena. Ez baizuen jartzen ezertxo ere. Eta nik eraman hemen diskuso, eta bestaldetik posare baiz, rekorruzio handi bat erosi nuen, eta erekin etorri nintzen etxera. Baina haren ondoan zegoen beste bat, nik Angel izena dut. Eta beste bat zegoen, non aingeruak, baita ere, halako metamorfosi baten ondoren, deaguak bihurtzen den. Eta non, eramaten nauen, pentsatzera nire buruaz, Angela ez baina, eukere hor bezala, denok daukakun bezala, baditugu gure alde zelutierrak eta gure alde infernuterrak. Posible dira. Hori nolabait, irudikatzen du gero etorri dana. Ez esango hortika datorreni, baina bai irudikatzen duela edo balio duela horretarako. Personaiak ambiguak, askotarikoak, personaiak egokiera nolakoa ala moldatzen direnak, zirkustantziaren arabera jokatzen dutenak, bizitzaren aurrean, segun nolakoan aurrean modu desberdin batean erantzuten duenak, erregeren aurrean edo lagun baten aurrean edo menpeko baten aurrean. Ni txikitatik markatu ninduen fabulatxo bat badago, ez dakit norena da. Eta da, tipo pobre behartzu bat, neskale tankerako bat, mendian zehar badikoa, eta altramusa jaten ditu, nekin horren zertziran altramusak. Altramusak jaten ditu, eta bat, eta ari da bere buruaz kexatzen, zen miserablia nahi zen, zori gaiztokoa nahi zen, zer gaizki portatu da jangoikoa nerekin, edo fortuna dena delakoa nerekin. Halako batean burua giratu eta ikusten duen arte, beste eskale bat, berak txupatutako altramusen azalak hartzen dituela, jasotzen ari dela, ia handikan zerbait zer jango. Nolabait, horrekin badago zerbait beti pentsatu izan dudana, eta da, boteretsuarenak egiten duen jokabide berak gero errepikatzen direla eta multiplikatzen direla gizakion baitan. Denok gera. Kexatuko gera boterearen kontra eta primeran dago hori egitea, kexatuko dago. Baina baitere guk geure alor xumean, gure etxeko giroan, gure lagun artean, edo norbera daukan bere sozialakloan egiten du baita ere boterearen erabilera. Eta horrek esan nahi du, nolabait askotarikoak garela, eta gure psikologia askotarikoa dela, eta zirkustantzien arabera baita ere jokatzen dugula modu batera edo bestela. Eta orduan, niri liburu honetan gainera, nolabait, botereaz mintzoten liburu honetan asko interesatzen zitzaidan hori azpimarratzea. Askotariko hori, personaien askotariko hori
azpimarratzen. Hortik pentsatu liteke, otxopetxe, badala batito bera ere, pentsa liteke baita ere ez otedan agertu zaion arrotza, ez otedan izpiluan ikusten ari den bere aurpegia, kontuzke ari zaiona bere iraganagatik, eta hori da izan liteke, eta primeran liburuan ala funtzionatzen badi badu, hori da importantean azkenean. Engilerik galdetu beharko dugu. Pertsonaien saltsan sartuta bada bat kontu bat aipatu behar dana eta gutxi egitan aipatu izan dana. Aprotxatuko dut gainera, horren dela gutxiko eta da gurekin dugula Itxaro Bordalengoan berak andoainen egin gendune aurkezpenean berak bota baizuen, nire ustez aziertu handia izan zen. Otxopeteko emakumezkoen rola pertsonai ez hitz egin dugu, lausotasuna aipatu dugu, baina nik aipatu nahi nuke, edo gutxinez gai hori mai gainean jarri nahi nuke, Otxopeteko emakumezkoak erabat burujabeak dira. Ez dira gizonezko pertsonai, gizonezkoen nolabaiteko konvenientzien arabera mugitzen direnak, erabat autonoma burujabeak dira. Erdeinuz bezala badakite maitasunez jokatzen, trampa egiten badakite, egiatiak izaten bere bai, hotzanak izaten badakite, baina provokatzen badakite. Agia, beste edozeinen autonomia erabatekoa dute, eta funtzionatzen dute helburu propioz. Hori da, garai lauso horretan kokatzen segur asko kosta egingo zitzaizun zerbait. Eta nik atrebentzia ez bada, igual hipotesi bat egin nuke, ez ote duzun erakutsi nahi edo sugeritu nahi benetako matxinoak Otxopeten emakumezkoak direla. Modu kostientean ez nuen hori zeratzen, baina bai badago uste dut konstante bat ez dut zango liburu guztietan, baina bai desentetan dagoena. Eta da, aldez edo moldez, emakumearen tokian eta emakumeen relazioaren tokian jartzen alegintzarena. Ez da erraza, eta ez dugu gainera gizonezkoek sekula behar bezala lortuko, baina horrek ez du esan nahi alegina egin behar ez denik. Eta hor, 11. nahian ez, nik atzeratu egin duen idazkuntza ikuspuntua erabaki ez nuen arte. Domingoren ikuspuntutik kontatuko nuen historia, eta berez, beti, mekanismoz, tipo arro, tipo faroloaren, ibideak eta kontatzeta, baina hori intzitzera interesatzen, ez ninduen betetzen, ezagutzen nuen mundu hori, baina nahi nuen beste kontu bat, eta topo egiten dudan arte posible batekin, eta da, halako tipo fantasma bat, aguantatu behar duen, gizarte hartan aguantatu behar duen, konbentzio sozialengatik, soziomilengatik eta bat, bere emaztea. Eta kontatzen dut bere emaztearen historia, jakinaren gainean kontatzen ari naizena mingarria dela. Ze kontatzen ari naiz, emakume sumisa baten egoera. Bere lagunekin, bere hurbileko lagunekin, bere egoeren buruzko ezinogonak eta kontatzen ditu, baina gero mantendu behar du halako itxura sozial bat gizaten da. Besteak beste, halako tipo baten ondoan ondorioak ezagutuko lituzkenako. Eta perspektiba hori mantentzen alegindu izan du naiz nire liburuetan. Azkeneko liburuan adibidez hor agertzen den inok aipatu di eta agertzen den Marta zer gutxi perfildu bat dagoen eta zer gutxi agertzen den bere izakerak eta agertzen da
baina ez agertu behar lukeen hemen literatura kontuetan behar hitzak baliorik balu hitzak agertu behar lukeen moduan, hain zuzen ere denbora guztian ari naizelako Fidel gizonaren ikuspegitik hizketan. Eta ninguneatutako emakume baldin bada, edo aukera hondirik ez baldin badu, edo ez baldin badu bere hausnarketen berri ematen, da bertan agertzen den Fidelek ematen ez duelako berri hori. Beraz, gero hori interpretatuko da modu batea edo bestea, baina hori da atzean dagoen zerak, elementua. Eta egia da, Jorgek esaten zuna hemengo emakumeen kontuan, ni emengoak diseinatzeko garaian, ez intentzio hain pentsatuekin eta elukurkatuekin, baina asko gozatu nuela emakumeen perfila hausatzerakoan, eta batez ere, Agnesen perfilarekin da gehien gozatu nuena. Eta behar bada, Gracibelekin batera, behar bada, bere bigarren mailako izanik ere, ni gehien asetzen nauen, personai guztien artean, gehien asetzen nauen personaia. Uste dut hor, dagoela novela bat. Bai, aipatuko nuke, Gracibelen aria hor utzi duzunez, nik aipatuko nuke zein harrigarria egiten den Gracibelekiko erotismoa tratatzeko modua. Alegia, ez dago ezkuzku moralik, ez konbentzionalik, ez ezer dago naturaltasun soitzat hartu dezakegun zerbait. Bai. Bueno, a ver, zerak etorri zait, etxe honetan gaude, eta etorri zait, resurrección primaria da, etorri zait burura. Eta alako altuera zuen eta alako zera enkargabura zuen gizonura, sotana batekin jantzita. Etxe joaten zenean, basarrez basarri joan zenean, handu basarrian, gure nire aita jaiozen basarrian ere egontzan, eta garantikan urte batzutara beste fraile bat juntzan, beste jesuita bat juntzan, baita ere bere sotanarekin, hain zuzen aita zabala, baita ere handu basarrira, hango testigantzak eta jasotzera. Eta nik imaginatzen dut emakume bat, hainbat eta hainbat kantu kantatzen askoeri, eta etortzen zaiola burura, bueno, gaztetako kantalizunen bat eta bat segitun borratzen du. Ez zaio bururature egiten. Gure kontuetan da ez omen dago sexurik ez, jasotzaileak ere, ez behar bada behar zentzuratu egiten zutelako. Bere presentzia soila askizarako emakumeak atzera botatzeko. Baina Gracibelen joku erotikoetara bueltatuz. Ni pentsatzen nuen, eta aspalditikan pentsatu den kontua da, zera hori, bizitza sexuala gordetze hori, gordetze horrek ez duela esan nahi, hor irudikatzen dudan bizitza sexual hori existitzen etzenik. Bi personen arteko harremanetan eta bakardadean eta lekukorik gabe, ego lekukoekin, etzegoenik horrelako aukerarik. Beste kontua da, zeharretarekin ibili beharko zuten. Baina etzegoenik, sexua dagoen tokian dago askatasuna. Alegia, askatasun hori formulatu liteke modu askotan. Askatasuna formulatu liteke baitera egoera txarrenetan ere. Alegia, kartzelan baldin bazaude, izan zintezke aske. Edo baldin bazaude, guztiz giro oprimitzaile batean, han ere izan zintezke aske, zuri ditzet emateko, edo gobernatzeko askatasun hori beste modu batera. Eta orduan, Gracibelen kontuan, nik uste dut persona aske bat dudala, planteatzen dudala zaki.
uste dugu beti orain gerala, gura bera guzti hauetan, orain gerala ezak libre. Benek izakiak bilatzen ditu bere iesbideak modu batean edo bestera espresatzeko beraz benetan duen gurarien. Iruditzen aldi mazta dizu, koetzen esibatu dugu gure saioa eta danon artean pixkate gauza komentatzeko eta aukera eman, baino azkeneko gaitxo bat oso labur bala ere atera nahi nuke. Otiopetek onartzen du, argi dago, irakurketa politiko bat. Boterea dago, sistema dago, sisteman eta boterearen kontrakoa, beraz, ia esplizitua da. Otiopeti idatzi zanean guk eskuartean edo bizi ginen Euskal Herri hura ez da gaurkoa. Ondoren eskuartean edo bizi duen hori bera. Aldiz Otiopetek irakurketa politikoa onartzen jarraitzen du. Baina nire baitarako daukat eta hori da pixka bat galdera. Ez ote dan gehiago novela morala politikoa baino, zentzutan galdetzen duten hori. Gakoa dago Otiopeteko personai guztiengan beti toki berean erabaki beharra dago eta preste egon beharra dago erabakitzen denaren prezioa ordaintzen. Zentzu horretan diot novela morala. Bai, leheno askatasunez hitz egiten ezagun gera, eta askatasuna ez da ematen zaigun zerbait, baizik eta gu lortzen dugu zerbait. Eta mundu girotan segurtasun gutxiagoko mundu behar. Eta besteak beste, oso denbora gutxian, laburrean, gure kasuan bezala, Euskal bezala, bere koordenada etikoak, moralak, nolabait, kolokolo jarri dienean ordura arteko soporte erlijiosoa desekiten doan bitartean eta berririk sortzen ez den bitartean lagunok bakarrik gaude, biluzi gaude eta asmatu behar daukagu nork bere autonomia bilatu behar du eta nork bere printzipioak edo bere jokabideak bermatuko dituzten kontuak gobernatu beharra dauka. Eta gaur atzo balio zidanak, behar bada gaur ez di balio zirkunstantzia aldatu egin direlago. Baina behar bada, badaude printzipio batzuk zirkunstantzien batzuk eta besteak izanagatik aldatu behar zirenak. Dira, autopersonalak eta zer hautatzen den nik gobernatuko nauen eredu gisa. Ez daukat, jada, eriz bat, ez daukat, jada, ideologia egituratu eta egin bat esaten didana, hau egin behar dezu eta egin behar dezu, beste hau egin behar dezu, eta nik delegatzen dut. Nire erantzukizun personala delegatzen dut erizan, edo talde politikoan, edo danalakoan. Orduan, autonomia horren aldeko apustu bat, ez da apustua, baina autonomia baten aldeko bat idazkuntza bat badago edo kontakizun bat badago eta autonomia hori bilatzea eta bere buruaren erantzule egitea hori morala deitzen baldin badiozu, bai, novela morala da. Eta nik edabat ados nago. Hortan, hori esan dudan hortan, adostera jartzen baldin badira, bai, orain, moral jakin batetaz hitz egiten baldin badazuta, ja hor hasiko ginean gehiago eztabaidatzen. Hemen duzuen, Angel, zuen galderen zai edo komentaren zai edo. Niko bat galderatxo bat, izatu bizut. Handik liburu bat bitan irakurri dut, garaien eta bintala gutxi. Eta oso gustora. Oso gustatu zait,
Eta igual, bueno, esaldien sintaxia gustatzen zidalako, osoa iruditzen zidalako, ederra, oso hitz asko ere, oso, ez dakit, ozenak edo ahoskatzeko politak eta askotan, Neurasamaren kalterako ozen irakurtzen nuen, bai? Ez igual dena, baina esatika. Orduan galdera da, zuk zeuk irakurtzen inoiz liburunekin egin duzu hori, edo ez, jakin dutza. Bai, pasarte batzukin bai. Baina ez liburu guztiarekin noski, baina pasarte batzukin bai. Nik esango nuke, batez ere elkarrizketetan, ez gora bera deskriptiboetan, baina esango nuke elkarrizketetan idatzi ala belarriak funtzionatzen duten didala, entzun egiten ditu dara elkarrizketak. Ez da, deskribapen batek, ez da zertan ala izan behar. Eta hor bai, hor erabat rigorez jokatzen dut, zerak sinesgarritasunen aldetik, eta baita ere musikaltasunaren aldetik. Nik esaten dut, ez da zerak. Esango dudana ez da esagerazio bat. Egon niteke, esaldi batean, batez ere, berriro diot elkarrizketetan da. Egon niteke hitz, demagun, adjetibo bat, izendagun baten, bina, bizilabekoa, nik esan nahi duduna adieraziko duena, bizilaba dituena eta ezigu. Edo lau, edo bost, edo bat. Ezaken, bi, musikaltasunak, edo ni, entzuten ari nahi zen musikaltasunak hori eskatzen didalako. Neri, ez dut, ezaken, alako liburu bat ezin dezu horrela zatu, baina iristen dira, idazlari iristen zaizkio momentu batzuk, aukeratu egin behar duena eta eman nahi diona alako kolore berezi bat eta uste derrigorrezkoak direla horrelako autoak egitea behin eta berriro. Eta igerri egiten zaio hori egiten duen idazlari eta egiten ez duen idazlari. Zertarako? Besteak beste, prosa giriz bat ez egiteko. Gero gustatu lezu gehiago edo ez, baina izan dira bintzat, indiferente usten etzaituen prosa bat, eta izan dira nolabait sugeritzen dizuen mundu sensible baten adierazgarria. Mundu sentikoro baten, sensible baten adierazgarria biodanean, zentzumenen festa bat, nolabait, esatera, eta tartean musikaltasuna. Vamos garren orrialdean, publite partes adverse ut complexus non siat similis morte. Nola tiroa, mortu dira partes adverse. Lehen esan degurunen aritik, izan diteke partes adverse, izan ditezke nire baitan borrokatzen diran tensio desberdinak. Izan ditezke hor dagoen erregearen zerbitzura dauden eta matxinen artekoak dauden, tensio sozialak dauden. Identifikatu ezazu gero etorriko dan guztiarekin, partes adverse batzuk ari dira denbora guztian lehien. Eta hori dira zerak. Hor, por cierto, zu latinez badakizu, eta hor siat hori, eta zerak... Nahi nuen egin eta ez nuen lortu, nahi nuen latin makaronikoaren apuntetxo bat egin. Zati hori nik asmatutako da, nire latin japokarekin, eta nahi nuen, nire latin japokarekin pixka bat zerak, baldagaren zerak, zentzu eman.
gauza kontuegi esplikatzearen arazoak dira hauek. Gauza kontuegi esplikatzearen arazoak dira hauek. Horretan aurkeztu zure burua zigaba bi dituen baten bira musikatasuna helburuta da, edo musika igabelan hitzaurrean aurkezten zaitu horre retana, edo amar liburukia lurretik bota da, egun oso bat hitz baten bira. Guk estimatzen dugu irakurren moduan, emaitza bikaina da, baina merezi duzu, maite duzu norbaitik aholkatuko zenioke idazle izaten. Egun oso bat hitz baten bila, denbora gehiago ere bai, egun oso etzabiltza horren bila, baina bai hori eta gero mezuak zabaltzen dituzu, zerak lagunen artean da, bera, hau nola. Gogoan den, ISBT-aren hasieran, Alemaniako plaza batean edo, Hitler gaide dijoanean zerak mitin bat ematera edo, erderaz estorninoak, dabiltza plazan, eta orduan nik euskera zeman nahi, eta gau, baneukan, arabar zozoa hitza. Eta gau, Alemaniako giro batean, Alemaniako plaza batean, zozoak nola izango dira barabarrak. Eta orduan, sekulako arazen nuen, ze bestalde, ospeten izan balitz, zain bestez, edozen hitz raro sartu nezakeen eta giroan ezeratu. Baina gaur, egunera ekarrita, ezin nuen inon bezagutzen egitzen bat ezeratu. Eta hor, egin dituen, sekulako zerak, ez dakit nola dagoen gero, horrein ez desgoratzen. Baina badakiten soluzioen bat eman niola. Behar bada txarra eman baina eman niola. Baina, alako arazoa sortzen dira eta orduan konsultak egiten duzu, eta nola konponduko nuke hau, eta bat, lagunak hortarako dituzu, ez bakarrak bronka botatzeko. Beraiak zuri, noski. Eta orduan, hori. Eta aholkatuko nioten nioken zerak norbait idazle izatea. Hombre, ze esango izupa, ni nago mundu hontan gustatzen zaidalako, eta gozatu egiten dut kontu horiekin, eta iruditzen zait, mesede duela halako aleginak egitea, hain zuzen ere, irakurlen eskutan, exigentziarekin hartutako lanak jartzea. Eta azkenean, modu batera edo bestea denok badugu zoro bat bizi gaituena gure baitan. Nor bere lanean badu bere zoro bat. Eta nik bizi nagoen zoroa literatura maite du, eta orduan hortxe sentitzen da bat guztuen. Eta hortik urrutiratzen denean, gaizkia egin. Eta ere, Eta margarrenean, respike inimikos meos, konia multiplikatu zun. Zahartu ala multiplikatu egiten dira, edo? Zahartu ala multiplikatu egiten dirala baino gehiago, oroitzapen sistemak, eta zahartu ala orduan lotura gehiago egiteko aukera daukazu, oroitzapen batek beste ekartzen dizu. Eta beste oroitzapen batek beste batek ekartzen dizu. Nik zorionez lo ondo egiten dut. Baina, lagun batek lotarako problemekin nenbilela polara batian eta lagun batekin izatu dut eta noski arbetia kontatzen ez nesaziko. Eta orduan, eman zidan, aurko bat, behira, jarriadi, pentsatzen, ezagutu dituan, eta gustatu zaizkien nesketan. Orduan errepaso bat. Nerea bezarotik, gaur bitartean eta bat. Eta orduan,
Berroi urte zeman bizkiat, Begoñarekin ez dugu eta zera eta, baina hasten zera egiten ariketa eta aitortzen dizkiozu, behin ere, buruari aitortu etzen dizkionak ere, aitortzen dizkiozu, eta ez zaitu loak hartzen. Zerrenda guztia bukatu bat ezagutan bai, hori izango da, igual, multiplizidade hori. Bueno, gero esplikatu bizkizut autoan pribatu desukaren bentajak. Zeko da, operatu duzu, dago konfesionak egiten. Besteik ez baldin badago, eskerrik asko hori zera. Galduko dugu bestela. Ba, ongi da, bai. Sorpresa.